Kaixo, ni Aitor naiz eta gaur Bizantziar Inperioa edo Ekialdeko Erromatar Inperioa azalduko dizut. Hemen aurkibidea ikusi dezakezue eta bideo honetan mapetan zehar Bisantzioren edapena eta gainbera ikusi daiteke. Hemen daukagu denbora lerroa. Fijatzen bazarete, Mendebaldeko Erromatar Inperioari ostean, aldi proto-bizantziar bat dago, gero urrezko mendea, da bere garairik onena, eta gero gainbera. Bizantziok atzera egiten du, egia da gero 9 eta 10. eta 11. mende hasieran susperraldi bat dagoela, baina egia esan bukaeran gainbera sakon batean sortzen da, gero eta lur gehiago galtzen ditu, eta azkenean Turkiarrek Konstantinopla konkistatzen Bizantzio zibilizazio bezala desagertu egiten da. Hor ikusten duzu, Kristosteko 395ean, oraindik Erromatar Inperioa zena, bitan banatu zuela Teodosiok. Kontua da, Mendebaldeko Erromatar Inperioa eta Ekialdeko Erromatar Inperioa banatzen direla. Jakin beharko zenuketen bezala, Mendebaldeko Erromatar Inperioa Kristosteko 496ean erortzen da, eta Odoakro, Germaniarrak, Mendebaldeko Erromatar Inperioko enperadorari intsignia imperialak eta koroak kendu, eta Ekialdeko Erromatar Inperioko hiriburura, hau da, Konstantinoplara bidaltzen ditu. Beraz, Erromatar Inperioaren jarraipena ziurtatzen da, baina bakarrik zati batean, Ekialdeko Erromatar Inperioa. Eta beste 1000 urte, iraungo ditu zati honek. Beranduago, historialari batzuek Bizantzio bezala ezagutu arazi dute Ekialdeko Erromatar Inperioa eta horregaitik hemendik aurrera Bizantzio bezala aipatuko ditut. Izan ere hasieran egia da erromatar bezala sentitzen direla, oraindik latina erabiltzen dutela eta bar, baina denborarekin hainbeste aldatzen da, ezen jada ez den hasiera horretan izan den Ekialdeko Erromatar Inperioa eta beste zerbaitetan bihurtzen da. Hor azpiko mapan ikusten duzu Bizantzio bere garairik onenean eta fijatzen bazarete, Bizantziarrek berriro konkistatu zituzten Ipar Afrika eta Iberiar penintsulako hegoaldea eta baita Italiar penintsulan. Ikusten dugu Mendebaldeko Erromatar Inperioa erori eta Ekialdekoa geratu zen. Kontua da, Ekialdeko Erromatar Inperioak askoz hobeto iraun zuela edo Germaniarren aurrean besteak beste bere hiriak asko sendoagoak zirelako eta merkataritza baita orduan aberatsagoa zen zonalde hau. Besteak beste Konstantinopla, izan ere Konstantinopla momentu honetan munduko hiririk garrantzitsuena izango da, edo aberatsena behintzat ziur. Eta besteak beste hori gertatzen da leku oso estrategikoan dagoelako. Azken finean, Ekialdeko Erromatar Inperioa Txinako bidetik Europara doan zetazko bide horretan, Europara atea da, eta bestalde, espezifikoki Konstantinopla Bosforoko itsasortearen ondoan dago. Horrek esan nahi du, itsaso beltza eta Mediterranean arteko komunikazioa eure kontrolatzen zutela. Garapen historikoari dagokionez, esan bezala, egia da hasierako mendetan loraldi bat dagoela, batez ere Justiniano enperadorearekin, ekonomikoki eta kulturalki loratu egiten da inperioa, eta konkista militarren bidez, Mediterraneo kostak konkistatzen dituzte. Hala ere, denborarekin, gainberan sartzen da, dena gero eta txarrago doa, Islamaren sorrerak min asko egiten dio, eta gero, Lombardiar Bisigoda eta musulmanek, euren lurrak kentzen dizkiet, lur batzu behintzat, eta krisi ekonomiko eta erlijiosoak jasaten dituzte. Gainera, bukaeran, 15. mendean, ia ez daukate lurrik eta otomandarrek eta Turkiarrek euren azken hiria konkistatzen dute. Batzuen ustez, hor amaitzen da erdiaroa. Nolabait erdiaroa antzinara amaituko litzateke Roma erortzean, eta erdiaroa beste Erromatar Inperioaren zatia, Ekialdeko Erromatar Inperioaren ondorengoa den Bizantzio erortzen. Ikusten dugu, 10-11. mendetan asko txikiago egin zela, galdu zituzten lurra pila bat, probintziak ikusten dira, ondoren oraindik gutxiago. Gero, kristauak eurek, gurutza bilatzen dute eta Konstantinopla erasotzen dute, kristauak eurek dira
Konstantinopla mendean hartzen dutenak, baina gero itzultzen dira. Eta imperio bizantziara berriro apurtxo bat indartzen da, baina jada oso lur gutxirekin eta etsai askorekin ingura. Bukaeran, apenas hiria baino ez da geratzen eta 1953an betirako erortzen da. Hemen ikusten dugu setioa, berde ez daudenak turkiarrak edo otomandarra dira, eta askoz ere tropa gehiago, kainoiak, eta esan, oso hiri fortifikatua zen, 3 harresi zituen, eta oso zaila zen Konstantinopla konkistatzea. Baina, harrigarria bada ere, veneziar batek edo behintzat italiar batek ate bat nahi gabe zabalik gutxi, eta otomandarrak sartu egin ziren. Hemen daukagu Mehmed bigarrena. Eta bera izan zen, azkenean Konstantinopla konkistatu zuena, eta hortik aurrera Istanbul bezala ezagutzen da hiri. Justiniano eta Teodorari buruz, aipamen berezia egin behar da, izan ere bikotekide hau izan zen Urrezko Aroaren buru, egon zen bikotea imperioaren buru, eta, egia esan ekonomikoki merkataritza asko bultzatu zuten, diru asko izan zuten momentu horretan, besteak beste, Mendebaldeko Erromatar Inperioaren ondorengoak ziren Erresuma Germaniarrak desastre bat ziren. Hauek mantendu zuten egitura sendoago bat, merkataritza, hiriak, asko hobeto zegoen alde hau. Kulturalki, Santa Sofia eraikiarazi zuten, lege sistema kodifikatu zuten, artea bultzatu zuten, eta militarki, euren generalak ziren berizarioetan hartzezek, hainbat konkista egin zituzten, Ipar Afrikan, Italian eta Espainia. Hor ikusten ditugu konkistak. Eta hemen ikusten dugu, Erromatar legearen legea batzen zuen kode bat. Eta oso garrantzitsua izan zen. Eta oraindik gaur egun, Erromatar legea unibertsitateetan ikasten dute zuzenbideko ikasle. Horretaz gain, politikari dagokionez, boterea hasiera batean oso zentralizatuta zegoen, eta zen gauzak ondo eta era ordenatuan mantentzeko, orduan enperadoreak zeukan boterea, eta enperadorea guztiz altxua zen. Botere zibila zeukan, botere militarra eta religioso baitere. Aipatzeko da, batzuetan emakumeak ere izan zirela enperadora, adibidez, Teodora edo Irene, oso pertsonaia boteretsuak izan ziren. Bestalde, antolaketa sendoa izan zuten, enperadore edo Basileusak aginduta, Basileus, Grekoz errege edo monarka edo uste dutela, eta religioan patriarkak izaneko kargu batzuk zeuden, Konstantinoplan, nolabait aita santuaren antzeko zerbait, eta, botere handia zeukaten. Sistema administratiboan funtzionarioak zituzten, gauzak ondo funtzionatzeko, eta goitik zetozen agindu betearazteko. Armada sendoa zeukaten eta lege sistema oso garatua zen. Guztientzat lege erromatar berak zituzten, hain zuzenen Justinianoren kodean, den ikusi dugun liburuan batuta. Hemen apurtxo bat ilustratzen da mundu administratibo hori ez. Enperadorea eta bere laguntzaile guztiekin. Gizarteari dagokionez, argi eta garbi piramidala zen, hau da, goian privilegiatuak zeuden eta behan ez privilegiatuak. Goian, noski enperadorea, goian, baina nobleak, hau da, borrokatzen zutenak eta lurrak zituztenak. Eta goi kleroa, hau da, religioaren barruan, izanen barruan, kargurik altuenak zituztenak zeuden. Hortik aparte, bazegoen mas handi bat, gehienak ez, eskubide politiko gabeko klaseak ziren, merkatariak, artisaban, nekazariak, eta azkenak ziren eskubideek ez eukaten jopu eta esklaboak ez. Esklaboak ez dauka askatasunik, jopuak berriz, badauka askatasun zerbait, hau da, lurrari lotua dago, lur horretan nekazari bezala ibili behar da, eta ezin da hortik atera, baina, printzipioz askeagoa da esklaboa baina. Ekonomiari dagokionez, mendebaldean ez bezala, ez zuten nekazaritza ia bakarrik egiten, hemen merkataritza ere asko garatu zen. Eta hortik datorraien aberastasuna, eskulangiak zituzten produktuak egiten, eta merkatari pila bat, euren itxasontziekin, Mediterraneoan zehar, euren produktuak edo asiatik etorritekoak sartzen. Nekazaritzari dagokionez lursail handiak ziren gehien bat, eta abeltzaintza ere egiten zuten animaliak esiz.
Konstantinoplak ere aipamen berezia merezi du. Ziurrenik momentu jakin batzuetan munduko hiri distiratsuena izan zen. Kriston harresiak zituen eta merkatal gune handia eta aberatsa zen. Populazio asko eta kulturgune nagusia izan zen. Hori ikusten duzuen, nola, argi eta garbi mapan ikusten da Bosforoa kontrolatzen zuela hiriak. Bi aldeetan hiria eraikita zegoen, eta hortik pasatzen zen guztia kontrolatzen zuten. Eta horretaz gain, jauregiak eta hipodroma bezalako eraikuntza handiak ikus daitezke Erroma eta jatorrikoa. Erlijioa ere oso garrantzitsua izan zen Bizantziaren garapenean, izan ere, hasiera batean kristauak ziren, Konstantinoplan patriarka bat zegoen, baina bi krisialdi handi izan zituzten. Alde batetik krisi ikonokolastak eta gero ekialdeko sisma. Zer dira krisi ikonokolastak? Momentu jakin batean, enperadoreak ikonoak gurtzea debekatu zuen. Behin baino gehiago, ze bi krisi egon ziren. Kontua da, ikonoak direla Ama Virgina edo Jesus edo beste santu batzuen irudiak. Eta, enperadoreak, pertsona batzuk konturatu ziren, jendea ikonoien aurrean hasten zela ikonoak gurtzen. Eta hori, arazo bat da. Izan ere, erlijioaren barruan, erlijio kristaunaren barruan, haiek ulertzen zuten, ikonoei begira, ikonoak gurtu beharrean, jainkoari begira gurtu behar zela. Hau da, arriskua zegoela pertsonak nahasteko eta pentsatzeko ikonoak berak objektu bezala, objektu material bezala, nolabait gurtu behar zirela. Hau ez argia islamean, izan ere islamean guztiz debekatuta dago meskitetan eta bar irudia jartzen. Ez dago irudirik, letrak bakarrik. Orduan, krisi ikonoklasta honetan, zeuden ikonoklastak, da ikonoen kontra zeudenak, ikonoak apurtzen zituztenak, eta ikonoduloak, ikonoen aldekoak. Eta artean, azabaldi handiak egon ziren, eta kongresuak egin behar izan ziren, guztia apurtxo bat konpontxo. Horretaz aparte, ekialdeko sisma ere egon zen. Sisma bat da banaketa erlijioso bat. Orduan, Erroman zegoen aita santua zegoen, eta Konstantinoplan patriarka bat. Eta biak, hasiera batean oso boteretsuak ziren, baina hor, botere borroka bat egon zen, kristautasun osoaren gainean nork aginduko zuen zehazteko. Bakoitzak uste zuen bera zela kristautasun osoko pertsonarik garrantzitsuena, eta bestea gauza bera, orduan. Euren artean norgehiagoka zegoen, eta azkenean 1054an guztiz ezagutu ziren. Orduan, arrazoi politikoak daude, aipatutakoak, kristautasunaren kontrola, baina beste alde batetik arazo erlijioso edo teologiko batzuk ere garatu ziren. Izan ere, Erromaren ustez, Erromako Elizaren ustez, gero katoliko bezala ezagutuko diren Eliza horren ustez, Espiritu Santua jainkotik, jainko Jesusen aita den jainko horretatik eta baita ere Jesusen gandik dator. Trinitate santu horretan denak dira jainkoa, hiru dira eta aldi berean bat. Eta Espiritu Santua eta Jesusek jainkoa eta Jesusen gandik dator Espiritu Santua, bietat. Baina, Konstantinoplaren ustez, eta hori ez da egokia. Hau da, haien ustez, Espiritu Santua bakarrik, soilik jainkotik dator. Eta ez Jesusen gandik. Eta hori, arrazoi hartuta, guztiz ezagutu ziren, eta mapan ikusten duzuen bezala, bitan banatu zen kristautasun. Orduan, ekialdeko sisma eman zen, eta alde batetik geratu ziren kristau katolikoak, Erromaren alde, eta gurutzearekin, eta beste alde batetik kristau ortodoxoak, Konstantinoplaren alde, eta beste gurutze berezi horrekin. Fijatzen basa eta gero ortodoxoak direnak, eskumaldean daudenak, gorantz joan ziren edatzen haien fedea, eta beraz gaur egungo zona eslabo guztian, hau da, Bielorrusia edo Errusian adibidez, ortodoxoak dira. Grezian baitere, ez horrela, gainontzeko mendebaldeko Europan, katolikoak dira gaur egun. Gehienak bintzat. Gero sisma berri bat egongo da iparraldean, baina hori berando protestanteak ja 16. mendeko fenomeno bat izango dira. Hemen ikusten ditugu gaur egun, bi kristautasunaren barruan dauden bi adar hauetako lider nagusiak, Aita Santu eta
eta patriarka ortodoxoa ondoan. Arteari dagokionez, egia esan oso aro distiratsua izan zuten hasieran, eta oso ezagunak dira bizantziarren mosaiko eta pintura ederrak. Mosaikoak askotan urre kolorekoak izaten dira, eta Ravenna, Konstantinopla eta beste hiri batzuetan, egia esan oso ikusgarriak dira. Gai erlijiosoa lantzen zituzten gehien bat, eta urrea asko erabiltzen zuten ikusten duzuen bezala. Hor erdian ikusten dugu Justiniano enperadorea, eta beste pertsonaia garrantzitsu batzuk. Pintura ere garatu zuten, mendebaldean galdu zen apur bat volumena, eta hemen oraindik mantentzen da. Eta apur bat hori erromatar pinturari jarraipen bat ematen diote, eta hori ikusten duzuet tuniketan eta pliegeak eta nola egiten dituzte. Egia esan haien aurpegiak nahiko espresiboa dira, baina ez dira guztiz errealistak, baina eskultura ere landu zuten, era anitzeko materialetan, gaiak ere gehienetan religiosoak izaten ziren. Baina, brontzesko zaldi hauek ere, gaur egun San Marcon Venezian daudenak, ere egin zituzten, hipodroma zeuden, baina, veneziarrak askoz beranduago lapurtu zituzten. Hemen ikusten duzue arkitektura, kasu honetan Santa Sofia. Santa Sofia da Bizantziok egin zuen, Bizantziarrek egin zuten eraikinik ikusgarriena, momentu horretan eta mendeetan egon zen munduko kupularik handiena, ez dakit Vatikanoa sortu arte, Vatikano. San Pedroko Basilika Erroman sortu arte, uste dut hau izan zela munduko kupularik handiena. Eta, hau posible izan zen egitea, mantendu zituztelako arkitekto bikainak, erromatik oraindik zeuden arkitektoak, ez? Ez horrela mendebaldean, bisigodoek, bandalok eta ezekiten horrelako ezer egiten, eta ez da pentsatu ere. Justinianok eraikiarazi zuen, eta hori ikusten duzu, mosaiko eta aurrez estalita dagoela. Gaur egun meskita bada, eta horregatik hor ikusten dira arabiar letra batzuk, eta minarete batzuk jarri zizkioten kanpoan. Hemen ikusten dugu oin planta laukia dela, eta kupula erdiak hor erdian daudela. Hemen kupula askoz hobeto ikusten da, eta ikusten da nola eraikinak maila ezberdina dituen, apur bat pisua alde guztietan sakabanatzeko. Azkenik, otomandarrek meskita bihurtu zuten, eta fijatzen bazarete, minareteak ditu zizkieten alboetan, eta barruan letra musulmanak ipini eta hemen hainbat bideo dituzue, egia esan nahiko interesgarria da Bizantziaren historia, besteak beste, haien enperadoreak oso gaiztoak zirelako eta era guztietako torturak aplikatzen zituztelako euren kontra zeuden kontra. Hemen daukazue bibliografia, eta hau da amaiera. Besterik gabe, espero dut bideo hau interesgarria izan. Ez dakit zehazki irudia hori den, baina goratzen dut Bizantziarrek adibidez, uste dut Bulgaren kontrako bataila batean, euren arere guztiak garaitu ostean, atxilotu zituzten gerlari guztiei bi begiak atera zizkietela. Asko gustatzen zitzaien Bizantziarrei era horretako erabakiak hartzen. Eta begi guztiak atera zizkieten soldadu guztiei, uste dut 100 soldadu inguru edo, 100 soldadutik eta meretzi begiak edo ateratzen zizkieten, eta gero bati begi bakarra ateratzen zioten. Orduan, begi bakarra zeukan soldadu horrek itxuen hilada bat itxurarazi zuen Bulgarian. Eta horrela, euren etsaiak garaitzeaz gain, euren bizirik geratu ziren soldadu guztiak elbarri utzi zituzten, eta honek apur bat ilustratzen du Bizantzioaren zibilizazioa barbara zela baita ere, zentzu askotan. Hau izan da amaiera, espero dut asko ikasi izana, besterik gabe ondo izan, eta ikusi arte.